Gasteizko arteagietan egiten dugu. Gias Artea enpresak bisitarien ekintza kultural eta turistikoen osagarri gisa lan egiten du 1989tik zerbitzu eskaintza zabal batekin. Honela, bisita gidatuak, bidaia programatuak, kongresuak eta beste hainbat ekintzetan beraien zerbitzuak eskaintzen dituzte. Egun, Araba eta Euskal Herri osora zabaltzen da beren lan esparrua. Bueno, Gias Artea zen 15 urte daramagu ibilbideak antolatzen, ondarea zabaltzen, ikertzen, oro har kultura nolabait edatzen. Egun 28 langile gara Gias Artea zen, baina garaiaren arabera kopurua zabaltzen dugu. Adibidez, udan, oporretan, zubietan, esan dudanez, kopurua zabaltzen dugu. Esan behar da, denok ez garela gidak. Batzuek museotan, erakusketa geletan, kongresu jauregietan egiten dutela. Informatzaileak eta gida turistikoak izateaz gainera enpresa honek begirale pedagogiko, kongresuko laguntzaileak eta kurtso berezien antolatzaileak ere baditu ahalik eta zerbitzu osagarriena eskaini ahal izateko. Berrikuntza arloan ere lan egiten ari gara. Hain zuzen ere, maletin berri bat sortu dugu, eta maletin honetan, botikina hor daramagu, adibidez inkestak, informazio oharrak edo kuadernoak, ploterra, irudiz eta grafikoz beteta, eta honekin batera, mikrofonoa ere sortu dugu, geure bizitak nolabait errazteko. Mikrofonoa eta bozgorailuak sortu ditugu azken bola honetan. Lehenengoz, nik esango nuke abantaila nagusia dela batez ere hor leku zaratatsuetan geure lana erraztea edo hobeto egitea. Arazoa, arazo nagusia agian mikrofona sortzeak ekarri du zailtasun batzuk, nik nuke esango arazoak. Adibidez, mantentzea nahiko zaila da, gainera tresna hauek garestiak dira, bateriak kargatzea ez da oso erraza, eta zionez zailtasun handiena da akustiko kutsadura. Eta geure ingurumenarekiko konpromisoa dela eta ez genuen nahi nolabait zarata sortzea, kutsadura akustikoa sortzea. Etorkizunari begira, geure helburua da alde batetik kalitatea mantentzea, beste arloko konpainiekin nolabait desberdintzea, geure enpresan irudia sendotzea, eta bestetik hobekuntza zabaltzea edo bultzatzea. Adibidez, zabalkuntzan lan egiten ari gara batez ere GPS-ean, batez ere autobusez egindako bizitetan gero erabiltzeko, eta aldi berean ploterrak ordezkatuko ditugu tabletez edo nolabait grafiko eta irudi interaktiboak erabiltzeko publikoari eskaintzeko.